Bueno, pues, eh, como decía, eh, durante la pasada legislatura lo decíamos y ahora nos reafirmamos, EH Bildu es mucho más que el grupo municipal. Como sabéis, eh, con motivo de las elecciones municipales, EH Bildu se consolida como eh, primera fuerza de la oposición y ha obtenido cuatro concejales, pero nuestra intención en la rueda de prensa de hoy es explicar cuáles serán las líneas principales y bueno, eh, presentarnos como equipo más allá de los cuatro concejales que hemos obtenido. ¿no? Eh, como sabéis, eh, concejalas estamos aquí, Alba Fatuarte y yo. Bruno y Lander Echevarría no han podido venir porque todavía están en sus trabajos anteriores y todavía no se han incorporado, pero bueno hoy lo que queremos presentar son eh, las prioridades, lo que H Bildu va a defender en los próximos cuatro años, ¿no? Como equipo que somos tanto dentro como fuera del ayuntamiento. Entonces bueno, eh, yo haré un poco la exposición en castellano, pero previamente Xabi videa eh, miembro de nuestro equipo, os lo explicará en euskera. Esquerregas con el que con y bueno, eh, aipatu behar dugun e, faktore importanteena da politika zarra indarra galduz e, doala Bilbon. Troikaren blokeak, PNV, PP eta PSE osatutako troikaren blokeak, hogeita lau mila boto galdu ditu. Eta lau zinegotzi gutxiago izango ditu legegin gintzaldi honetan. Honen aurrean, aldaketa sozialaren aldeko boskak bikoiztu egin direla azpimarratu behar dugu. Eta bilbotarren borondate horrek izla izan behar du lege honetan bilboko udalean. Horregatik, aldaketaren zutoin nagusiak jarri alizateko elkarlana eta dostasun zabala sustatuko ditugu. Norabide horretan kokatzen diren indar politiko eta herritar guztiekin. Areago, instituziotik kanpo ere lan egiten jarraituko dugu orain artean bezala. Aldaketaren aldeko olatua areago eta handiago handitu dadin. Eta aurreko legintzalditik datorren eta orain ofizial bihurtuko den PNV eta PSEren blokearen politiketan indar handiagoz eragina alizateko. Horrela, oposizio eraikitzaia eta konbatiboa izango da gurea. Eraikitzaia, arlorik arlo eta ausorik auso, herritarrekin batera landu ditugun bosteundik gora proposamenekin, eta konbatiboa eskumako politiken aurka. Murrizketen, privilegioen eta gutxi batzuen mesedetan baino hartzen diren erabakien aurka. Lau urte hauetan egin izan dugun bezala, hain zuzen ere. Izan ere bosteun inguru proposamen dauzkagu, bilbon bizi edo talan egiten duten herritarren behar erantzuten dietenak. Eta herritarrekin haiekin landutakoak. Proposamen hauek gainera, zentzuzkoak eta egingarriak dira. Ez okurrentziak, beste batzuek mai gaineratzen dituztenak bezala. Hala, proposamen horiek guztiek gure jardunan norabidetuko duten onako lehentasun eta helburuei erantzuten diete. Lehenengo, herritar guztien eskubide guztiak bermatzea. Eta horretarako, proposamen ere egingo ditugu urtero onartzen diren enplegu planak eraginkorrak izan daitezen. Eta emaitzak eman ditzaten. Gogorak arri behar dugu, Bilbo neuneko amazazpian ditu dela langabezia tasa azken lagurteotan. Horrez gain, etxe bizitza eskubidea bermatu da ere lan egingo dugu. Bilbon utzik ditugun amabos mila etxe bizitzak merkaturatzeko proposamen askotarikoak aurkeztuz. Bigarren, beste hiri eredu baten alde segituko dugu lanean. Batetik, hausoen artean eta hausoen eta irigunearen artean dauden desoreka sozial eta urbanistikoak gainditzeko. Eta bestetik, komertzio txiki eta ertaina babesteko. auzo guztietan, guzti guztietan, baita zazpikaletan ere non komertzioaren egoera hobea izan zitekeen ez balitz izango pnv politika basatien gaitik. ordenantza berriarekin, alfombra gorria jarri diete frankizia, kate komertzial eta eguneko tabernei, betiko komertzioa zazpikaletatik desterratzen ari dileradik. Horregatik, ordenantza bertan bera usteko eta komertzio txiki eta ertaina, frankizia eta kate komertzialen inbaziotik babesteko plan bat osatu eta martxan jardadin lan egingo dugu. Irugarren, Parte hartzea eta gardentasuna. Premiazkoa askoa da demokrazian sakontzea. Udalau demokratizatzea. Eta horretarako funtsesko izango da elkarte, kolektibo eta herritarrek oroar hitza hartu, hitza hartu al izatea udalbatzetan eta mozioak aurkeztu al izatea. Funtsesko izango da ere barruti kontseiluen aurrekontua handitzea. Funtzionamendua eraberritzea eta erabakitzeko gaitasun erreala ematea. Baita herri kontsultak egin izateko araudia onartzea ere. Horrez gain, hainbat proiektu ezin dira legegintzaldi honetatik pasatu. Hau da, lehentasunezkoak dira eta herritarrek eta gizarte eragilek hala exigitzen dute. Honako proiektu hauek martxan jartzea. Emakumeen etxea, gazteen emantzipaziorako zerbitzua, adinduen beatokia, etorri berrientzako ongi etorri zerbitzua eta euskeraren ordenantza. Eta beraz, hori ala izan dadin egingo dugulan, udalean eta kalean. PNV eta PSE akordioari buruz eta amaitzeko, ez genuke amaitu nahi itun honen inguruan iritzi eman gabe. EH Bilduk duela hilebete batzuk ohartarazikoa bete eginda. PSEek ofizial du azken urteetan jardun izan duena. Eskumako politiken makulu bihurtuko da. Ia ezerren truke. Amaitu berri den legegibiltzaldiaren erdian, estuturiko harremana ofizial bihurtu dute. Eta dudarik ez dago akordio honen oinarria ez da programa. PNVPS blokea osatu dute gehiengo osoa ziurtatzeko. Komeni zaiena, komeni zaien bezala egiteko eta desegiteko. Argi baitago, PNV-ri interesatzen zaio gehiengo osoa izatea eskumako politikak esartzen jarraitu ahal izateko. Erritarren eskubideak murriztu eta eliteen privilegioak indartzeko. Eta horretarako, norro beto, iparra eta printzipio guztiak galdu dituen PSE guztiz aguldua baino. Esan diezagukete Alfonso Gilek zein eskerreko politika egingo dituen PNU berekin batera. PNU berekin akordio egiteko PSEren egiazko arrazoia beste bat da. Lanik gabe geratu den bere jendeari kargu bat eman ahal izateko egindute dituna. Hogeita marrutez, politika haien politika haien ogibide bihurtu dutenek, karguak eta postuak behar dituztelako bizira uniz alizateko. Eta pene uberi etzaio askorik kostatzen apurrak ematea, gehiengo oso baten alde. Beste batzuek ez bezala, erritarren interesak defendatzen jarraituko du, ehatxe bilduk. Erritarren haotxa izango gara aurrerantzean ere, ez baitago alkateoberik herria bera baino. Ezkerrak asko.